Bueno, azten gara, ostila honetan komiki azokarekin zabaldu egin dugu ja, eta beti zatean doa moduan, nolabait getxoko eskintzen duen, eskintza kultura zabal horren barruan, azaroa dedikatu egiten dugu komikiaren genero potente horri, ez da? Hain zuzen ere getxo bihurtu da, Euskal Herri mailan eta baita estatu mailan referente garbi bat, Bartzelonako azokalde batera utziz, eta getxoan aurkitu dezakezu hain zuzen ere genero honek eskaintzen duen guztia, eta alde horretatik hemen badituzu hirurogei estan, nolabait nahi baldin baduzu ezagutu eta erosi, komikien nolabait abaniko edo eskaintza guztia, erakusketak ere baldin badaude, eta baita ere etorriko dira egile prestigiodunak sinadurak iteko eta eurekin harremanetan jartzeko aukera zabaltzeko nolabait. Beraz, asteburu honetan, komiki eskaintzen duen guztia bertan ezagutzeko aukera zabaldu egiten dugu, ez bakarrik hori, gero abenduak batean eta bian, mangari dedikatu egiten diogu, esparru berezi bat, jakin bakigulako mangak nortasun berezia daukalako eta bere jarraitzaile bereziak ere, eta beraz, komikiaren esparru guztiari egiten diogu tartea azokan. 11. edizioan gaude, beraz, konsolidatua dagoen ekitaldi edo ekimen baten aurrean gaude azpimarratu behar, eta bueno, animatu jende guztia etortzeko getxora, metroaren bitartez oso horreza llegatu daiteke aretako plaza honetara, eta gurekin gozatzeko komikiarekin.